gauzak egiteko modu berri bat lantzen ari garela, entzun diogu Xabier Barandiarani hau esaten, eta administrazioarekin batera nor dago, etorkizuna eraikitzen, eragile ezberdinak daudela esan digute, eta hemen dago euren ordezkaritza bat. Proiektuak benetan ezagutzen hasiko gara. Oraino gonbidatuko ditugu solasaldi baterako. Zue kaldereriatik Josu Egaña daukagu, ongi etorri eman nahi zugu. Karri, ez izen guztiak ez dakizkit memoriaz. Ongi etorri Josu, bai joango gara igual esertzen apurka mesedez. Zemuz, nahi duzun lekuan. Ni printzipioz eskina batean jartzeko esan diate, beraz, bestela buruzun lekuan. Ulmatik Raúl García, ongi etorri Raúl, eta eskerrik asko gurekin izateagatik. Orkestratik Miren Larrea. Kaixo Miren, ongi etorri. Mondragon Unibertsitatetik Ainara Udaondo dator. Kaixo Ainara, ongi etorri. Eta Iseatik Aitor Orobengoa. Ongi etorri Aitor. Eguerdian. Nire herriko bat, herri berdinekoak gara. Eskerrik asko eta ongi etorri guztioi. 45 minutu inguru dauzkagu hitz egiteko, hemen ikusi duzue, kanpoko jendea dagoela, eta noski, suposatzen dut, ez dituztela zuek ordezkatzen dituzuen erakundeak edo enpresak ezagutuko. Laburbilduko duzue ze proiektutan zabiltzaten, etorkizuna eraikitzen eta zer den zuen enpresa, bereziki eurek jakin dezaten, nik ere bai, bide batez. Ni hasiko naiz? Bai, horrela indezak. Guria da, enpresa txiki bat, 20 lagunekoa gara, Gipuzkoako enpresa txiki bat, betikoa. Eta, kontuatu ginen, egoera aldatzen edala asko, eta egoera aldatzeko problemak genituela. Horren, sartu ginen proiektua lankideen parte ditzen. Jende implikatuak genuen, baina genuen arazoa benetan proiektuan sartzeko. 20 lagun zarete. 20 lagun gara. Eta desafio dana gertatzen ziren, azkenien problema bihurtzen ziola. Horren, jendean implikazio hori lortzeko parte ditza behar genuen. Ez genikin nola egin. Horren, pixkanaka hasi gineko kontura, ez zuen funtzionatu, eta Mondragoko Unibertsitatea jarri zen gurekin kontaktuan, eta pixkanaka egin hasi ginen. Hiru hitz dira eskematean, konfiantza, informazioa eta formazioa. Kaldereria ze egiten duzue? Kalderak? Estruktura metalikoak. Estruktura metalikoak. Makinentzako, eta danak oso seri txikiak, oso desberdina, material desberdinekoak, neurriak egindakoak, asko prototipoa dira, eta hortako behar du malgutasun handi bat. Eta hori lortzeko behar du jendearen implikazioa, partaidetza, iritzia, formazioa, eta behar asko genuen zerbait zertzea. Sistema vertikalak etzigun lagatzen hori desarrollatzea. Eta unibertsitateari deitu zenioten edo ze menaldiare tartean badago? Mankomuniade bidez, urolako mankomuniako bidez, kontatu agrezen gurekin, Unai Elorzakin behar jarri zen gurekin kontatuan, enteatu zen gu zerbait egin egin nula, eta harekin hasi ginen. Ja ia urte bete guaz berekin, eta oso gustora. Hori entzun nahi nuen galdetu garen gustora, ala ez. Eskerrik asko. Orkestra, zer da orkestra lehenengo, eta ze funtzio daukazue ekimenean? Orkestra lehiakortasuneko Euskal Institutua da, beraz, ikerketa institutua da Deustoko Unibertsitatearen baitan, sortu zena, eta lehiakortasuneko gaietan aritzen dena. Eta, proiektu honen baitan, nik uste dut gaur hainbatetan aipatu izan da, eta aurkezpenak egin dituztenean safe place, safe space, hau da, horrelako gune seguru batzuen beharra esperimentaziorako, ez? Eta, orkestra foru aldundiarekin batera urteak daramatza ekintza ikerketaren bidez era honetako espazio batzuk sortu nahian eta horretarako lanean, eta etorkizuna eraiki zen baitan lantzen ari garena da hain zuzen lurralde garapenerako laborategi bat, non gobernantza berri baten eraikuntzan ari garen lurralde garapenerako. Egia da orain arte batez ere garapen ekonomikoaren baitan aritu garela, baina pixkanaka gai sozialagotara zabaltzen ari gera,
eta egia da baita ere, aktoren aldetik, batez ere Foru Aldundia eta Eskualde Garapen Agentzien arteko gobernantza lantzen aritu garela, baino bete-betean ari gara, jadanik hori zabaltzen beste aktore batzutara, eta baita Eusko Jaurlaritzari, eta abar. Baina harreman instituzionalak, ez, dia zuena? Bueno, azken lortzen ari garena da, harreman instituzionalen kate batetik hasiz, enpresetaraino iristen gara, eta adibidez, momentu honetan adibide bat jartzeko, Industria 4.0 politikak eta garatzeko agentzietako teknikariak enpresetara joaten ari dira, eta helburua da 500 enpresetara iristea hilabete batzutako epean. Beraz, bai, kate instituzionala bai, baina enpresetaraino iritsiz, hori da helburua. Zuk esan duzu, oso pozik daude zuek, badakite zea epe luzeko zea erronka dela, baina pozik. Bai, ni ikertzailea naizen aldetik oso pozik espazio hauen aldeko apustu hori ikusteagatik, hasteko. Eta gero esango nuke, naiz ni, enpresak izan beharko dute, pozik dauden edo ez, esan behar dutenak egiten ditugun ekimen konkretuekin. Baina nik uste dut, hasteko eta hemen goizean aitu degunarekin, jadanik laborategi hauek edukitzea eta abian aritzeak, baita ere zenbait porrot eta ikasketa positiboki baloratzera eraman behar gaituzte. Orduan, alde horretatik oso pozik. Erakundeak ekimen honetan sinisten benetan ari direla, sentitzen duzu? Bai. Raúl, azalduko diguzu zer den Ulma eta zertan ari zareten, zuek ere parte hartze prozesuetan sartuta zaudete, baina enpresa asko handiagoa da. Bai, Ulma talde kooperatibo bada, oinatin oinarrituta, 8 enpresa kooperatibo, osatzen dute Ulma taldia, eta Mondragon talde barruan gaude. Orduan, talde industriala, eta kooperatiba izan da berez parte hartze prozesuak zentzu batzutan automatizauta dauzkagu, parte hartzea kapitalian edo emaitzetan, adibidez, edo parte hartze instituzionala, gure batzar nagusian, gure organotan, eta baina parte hartzeak kudeaketan, eta hortan datza gure kolaborazioa Mondragon Unibertsitateakin, eta proiektu honen barruan ez. Hori berez kooperatiben oinarrian badago, guria dan enpresa baten nola ez du parte hartuko, baina, zela baita, ez dugu hain ondo landu, historian, eta bilen bate asignatura pendiente bat bezala eukidugu hor, bai hartzen da parte, baina hori ez da gure indargunerik handixenak ez. Orduan, horrekin hori ikusitza, hasi ginen, sartu ginen proiektu honetan, eta, proba piloto bat egiten gaur egunien Ulmako kooperatiba baten, Ulma Architectural Solutions, eta, aurrera doia proba piloto hori, eta, neko itxura politakin. Ulmak zenbat langile dauzka? Zenbat? Bai, Ulmak zenbat langile dauzka? Eza kaldereriak, zuek kaldereriak 20 langile dauzka, zuen kasuan? 4.500 pertsona, Euskal Herrian 2.000 eta zerbait, eta gainerakua, atzerrian. Ulman egiten dituzue handamilloak eta... Gauza asko. Kalian ikusten den egual dira handamioak, baina hori da gutxineko gauza asko, bi ingenitza dauzkagu barruan, eta produktuak, hemen supermerkatuak erosten dituen produktuak enpaketatzeko makinak, eta barra. Eta talde bat dago bereziki innovatzeko, ezea parte hartzea sustatzeko lanetan? Bai, Ulma taldeko zerbitzu zentraletatik jarri dugu martxan proiektu hori, eta gero aukeratu dugu enpresa bat edo horre proba pilotu hori egiteko eta hortik ikasteko. Urte bete dara mazu ez, gutxi gora bera lanean zea proiektu hauetan, bera oso posik, zeu ere, bai ez, baikor, zure esperientziaren arabera, badakit ez dela asko, baina abia puntutzat hartzeko. Posik, batez ere, ikusten ditugu zailtasunak, bai nun dauden. Orain hitz egingo dugu horri buruz. Eta posik, esan duten bezala, pendiente gukan asignatura bat zan, ez? Zela da posible guria den enpresa baten hori ez egotia hain guztu horrekin, ez? Eta, horre topa ditugu tresna batzuk, itxiko era batzuk, zea batzuk, eta, horrekin posik. Bintzat,
asmoa da hortik etatzea tresna bat edo iteko era bat parte hartzea kudeaketan lantzeko. Eta danok egiteko garbi zer dan, ze bakoitzari galdetuzkeo, bakoitzari esatetzu gauza batez. Bintzat, adostu zer dan parte hartzea kudeaketan, zenbat arlotan banatzen dan, eta gero nola landu hori ez. Ainara, zuzabiltza bi enpresekin lanean, zer da parte hartzea lantzea? Ze esaten diezu, nola laguntzen diezue? Bai, egia esan hori, Mondragon Unibertsitatetik bagabiltza, apur bat prozesu realen bueltan eta hor bide laguntza eta aholkularitza eskainiz, apur bat etorkizuna eraikizek eskaintzen digun marko honetan, badauzkago hori, hitzarmen marko konkretu batzuk eta ari gar lanean bereziki hori, partaidetza sustatu nahian gure enpresa egunduran, badauzkagu beste proiektu konkretu batzuk gehiago dijoaztenak hori, lurraldearen desafioak identifikatuz, apur bat eragile sozioekonomiko ezberdinekin lanketa bat egin, eta apur bat ditugun indargunetatik eta erronketatik zenbait ikerketa prozesu martxan dauzkagu. Egia da, hori apur bat ari nintzen pensatzen zertan gabizen eta zein izan marko leuken gure rola, unibertsitate moduan, eta Xabierrek oso argi esan daulen, lankidetza marko hau ez dela erresa, potentzial handikoa da, zalantza gabe, gaudelako oso izaera ezberdinoko eragileak elkar lanean, eta hor barrera batzuk hausten dira lehenengo aldiz, eta uste dut hori oso importantea da, eta mai inguru hau da, apur bat horren adirazle. Eta ibili naiz pensatzen apur bat hori, egiten dugun horretan, eta apur bat unibertsitateak olako marko baten zer rol edo kibeharko genuken, eta pixkate entzundako tigo izan zehar, eta ideia batzu bai hartu ditut, eta uste dut unibertsitate moduan hori badago, hor badaukagula erronka potente bat, rol proaktibo bat hartu behar dugulako, apur bat uste dut gizarte eraldaketa eta gizarte garapen integral baten agente funtsesko garela, eta rozea behar dugula beste agente batzuekin, ez dago zalantzarik horretan, apur bat arazo realen bueltan jardun behar dugula, desafio realen bueltan, eta horretarako moduak eta egitekoak garatu behar ditugula. Eta gure lana hor dago, nik uste dut hemen esperientzia realak hor daudela, guk egin behar duguna da ikertu, sakondu, gainera hori uste dut apur bat ikerketa metodo kolaboratiboen bidez egin behar dugula, eta arraundu asmatu behar dugula, persona erdigunean jarriz, eta nahi baditugu eragileak inplikatuz, prozesuetatik, hasieratik bertatik inplikatu behar ditugu, hor badaukagu zer esana. Uste dut beste funtzio importante badaukagula, esperimentazioa da, apurat funtsetako bat etorkizunera ikizan barruan, esan dugu, esperientzia batzuk arrakastatxoak izango dira, beste batzuk ez, baina hortik ikasiko dugu, praktikatik ikaste horretan eta sistematizatuz eta elkarregandik ikasteko hor badago lan importante bat egiteko eta rol bat bete dezakegu. Gustatuko litzaidake edo uste dut unibertsitateak ere bete dezakela beste rol bat, eta da konfluentzia espazio bat izatea. Oso eragile ezberdinak gabiz, ari gara administrazio publikoan nola erakarri gizarte antolatura, herritarrengana, uste dut badaukagula gure izaragatik hori, olako plataforma, konfluentzia plataformak sortzeko ekarpena egin dezakegula. Eta gero, zalantza gabe, pizke bat kokatzen az hori, lurraldeko erronketan, eta berehala datoskit hori, lurraldea osaltzen dugun personon kapazitateak, hor daukagun kapital humano, kultural, sozial hori, eta izugarrizko hori, berantzukizuna daukagu apurat hezkuntza erakunde eta unibertsitatetik bereziki, eta ez naizari bakarrik etorkizuneko, apur bat egun dauzkagun ikasleetaz eta egongo diren herritar potentzialetaz, hor bai, landu beharko dugu teknikoki aurreratua den gizarte bat behar dugu, baina baita ere zenbait baliotan eta bere buraren protagonista den gizarte bat nahi badugu hor badaukagu lan egiteko esparru importante bat, eta nola lagundu baita ere profesionalei, lifelong learning lehen urten da, apur bat hor badaukagu uste dut formazioak eskaintzak egiten ditugunean, apur bat hori, arazo real, horren bueltan badagoela eskaintza importante bat, eta izugarrizko erantzunkizuna daukagula hor, eta etorkizuna daikizek nolabait, egia da, marko ambiziotsua dela, eta elkarrekin zangoa zela gauzak eginez eta oztopoak hor daudela, baina uste dut zentzu horretan marko interesante bat eskaintzen duela. Eta hor kokatu beharko genukela unibertsitateak gure errola, eta saiatzen gara. Bide lagun izaten, apurat ezagutza eragileen eskura jarriz, eta hortik ikasiz, eta hortan gabiz. Bale, eskerrik asko. Aitor, oro bengoa, zuen proiektua apur bat ezberdina da, ez? Konta iguzu. Guke egia esan bi proiektu ezberdin dauzkagun. Egia da, bi. Berez izea da ikerkuntza laborategi bat Mondragon Korporazioko ingenieritza baltzu ero dibiziokoa. Gure dibizioak 2000 lagun dauzka bertan lanean, eta 8 enterpresan nagusi daude, LKS, LKS Ingenieria, Ondoa, Mondragon Lingua eta bar,
eta gure eginkizuna da gure enterpresen ikerkuntza areagotzea, enterpresa zerbitzu berriak sortzea eta ekintzailetasuna bultzatzea. Hortan guk bi proiektu daukagu, bat igazko deialdian lortutakoa eta bestea berriz aurtengo deialdian. Aurtengo deialdian daukagu proiektu bat deitzen dena etorkizuna elkarrekin eraikiz, oso izen antzerakoa da, eta zer egiten dugu ba. Guk dei bat zabaltzen dugu, bai korporazioan eta bai oro har Gipuzkoa osoan, eta esaten duguna da, enterpresok baute daukazue gazte bat zuen enterpresa hartu 6 hilabetez eta jarduera produktu berri bat abian jartzeko erabiltzeko asmorik, ez? Ze enterpresetan izaten dira produktuak iaia puntu-puntuan daudenak, egoten dira beste produktu batzuk inoren ardurapean ez daudenak, alegia ez daukate zuzendari bat, lider bat hori merkaturatzeko, egoten dira beste produktu batzuk produktu amaituta egon daitekena, baina merkatuko plangintzarik, azterketarik ez dena egin. Guk dei bat zabaltzen dugu, enterpresetatik iristen dira proposamenak, eta aukeratzen dugu 15 proiektu. 15 proiektu horiekin lotuta egon daitezkeen pertsonea titulatu, baina langabetuak diren profilak zehaztu egiten ditugu, eta gero lanbideren bitartez zabaldu egiten dugu deia, esanez balako proiektua dauzkagu. Eta hortan, 6 hilabetez guk soldata on bat ematen diagu, babestu egiten dugu, zuzendu egiten ditugu, eta 6 hilabeteren buruan berriz, produktu horrek aurrera egin izan du, askotan merkaturatzeko aukeria izan dezake, eta lortzen bertan aritzen diren gaztek batzutan 13% lortzen dute enterpresan jarraitzea, proiektu berri horretan sartzea, eta enterpresei lagungarri gertatzen zaie halako prozedura baten sartzea. Zegaitik, gure azken helburua nolabait esateko ez da bakarrik produktu jardura berriak eta gaztei lana ematea, baizik eta momentu honetan krisialdiaren eraginez gure enterpresak kukilduta daude. Kukilduta beldurti dira. Krisi bat igaro izan dugu, krisialdi hori oso gogorra izan da, eta berriz krisialdi horren eraginez enterpresetan ikerkuntza gutxitu egin da. Momentu honetan barne produktu gordinaren 1,8 besterik ez da erabiltzen. Barne ekintzailetasuna loti dago, erabat loti, eta orokorrean gure ekintzailetasuna loti dago. Eta gure asmoa da, halako ekintzen bitartez ekintzailetasuna berpiztea gure enterpresetan. Euskal Fast Fooda bultzatzen ari zarete, ez? Besteak beste hori bai. Eta hori da, duela 2 urte lortutako proiektu bat, ez? Eta harrera ona izan du? Bai. Bere jatorria erotorrera oso polita da, nik harremana izan nuen urtetan Ferrariko informatiko nagusi bat egin, ez? Bere izan zen Ferrari Formula bateko taldean informatika sartu izan zuena, eta hori arrasatera etortzen zen maiz. Nirekin negotera, eta halako baten esan zidan, ez dudan ulertzen da, euskal sukaldaritzak eta orokorrean gastronomiak daukan indarra ikusita, zelan jarraitzen duzuen pizza jaten, ero kebab jaten, ero sushi jaten, ez? Eta horrek, eraman gintuen pizkate horren buruzko hausnarketa bat egitera. Konturatu izan ginen, esate baterako, gure baserritarren errenta, edo landa ustiapenen errenta azkenengo 25 urtetan erdira jaitsi dela, erdira. Eta horrela jarraitu ezkero, hemendik 100 urtetara, gure baserritarrek eta landa ustiapen jabek naiz da gauda egun lanean jarraitu 0 euro lortuko luketela, ze ez daukate balio erantzirik. Eta hortan, etorkizuneko produktuak behar dira. Eta gure artean, momentu honetan, pertsona bakoitzek gu geuk urtean 10 kilo fast food jaten dugu. Eta horretan ematen dira 50 euro. Joera hori ikusita, nire lagun Ferrarikoaren gomendioari jarraituz, sortu izan dugu proiektu bat, etorkizuna eraikizera aurkeztu izan genuena, eta hor egin izan duguna da,
beste jendeari galdetu, ze ideia izan daiteken egokia euskal janari laster hori sortzeko, eta gero horretaz aparte kontratatu izan ditugu sukaldari gazteak. Guzti hori Basque Culinary Centeraren laguntzarekin, eta kontratu horren bitartez garatu izan ditugu, momentu honetan izango ditugu 22 prototipo berri, eta bietatik batzuk oso interesgarriak izan daitezkenak. Bueno, ikusten ari gara beraz gauzak mugitzen ari direla, baina 20 pertsonatako enpresa batean, zuen helburua da, negozioa aurrera bultzatzea, baina eta horrelako proiektu batean sartzeak ez du karga bat suposatzen, ez da zama handia edo... Ez, berez ez. Nahiko errez egin dugu. Azken batean da konfiantza langile eman, dago pixkanaka bere dinamikak bultzatzeu aldaketak egitea. Eta zer, adibidez? Adibideekin kontatu diguzu nola egiten ari zaretzen? Ordutegia libre xamarra dira, o librea dira. Langile batek garratzen zimaldin bat hori goiz etortzen da adibidez. Baina beti helburua da piezak atetik fetxan erten behar dutela. Eta hori unibertsitateak emandako aholkuei esker martxan jarri duzu? Bai, eske, enpresa vertikal baten oinarri askot izatea dana helduta egitzea, kontrolatu egitzea, baina hori enkorsetu egiten. Produzioako hori ez da ona. Orduan, neakien hori kentu horizontal bihurtu, eta askatasun bat eman. Helburu azken batean da piezak atetik ateatzea. Ez langile bat fitxatzea zazpiterriat ema biterrita. Eta inguruko enpresei, gomendatzen diezue horrelako prozesuak bultzatzen? Oso gomengarria. Bakarrik gure problema bat dala, kanpoan ez dagoela, ejemplo ondirik. Orduan, txiat arraro egite esplikatzea, metodologia garbirik ez dago... Baina zuek zarete aitzindari, horrek ere nolabaiteko arrotasuna eman berrezu? Puntxu bat. Bueno, izugarrizko ereduak sortzen ari gara, ez? Miren? Bai. Egia esan, nik proiektuan komentatzen dut behin baino gehiagotan. Kanpora joaten garenean, da adibidez, lehen Norvegiako kontuetaz aritu dira, eta nahiko harreman jarraitua daukagu proiektuan Norvegiako beste unibertsitate batekin, eta benetan formakuntzak ematen ari gera Norvegian, era honetako hemen landutako metodologiarekin, beraiek, unibertsitatea eta udaletxe bat, kasu honetan, elkarrekin lanean aritzeko, beraz, nik uste badaukagula arrazoia, arro sentitzeko sortzen ari garenaz. Zergatik kostatzen zaigu hainbeste adibidez ordutegi kontu bat, badirudik gauza simplea izan barko litzatekela, pixkat de kajon, aldatzea. Ez? Azkenean produktuak aurre ateatzen badira? Nik ordutegien azakit, baina azkenean nik uste dut lehen hemen aipatu da, hausnarketatik ekintzara pasatzea zenbat kostatzen den eta ze zaila izaten den. Eta askotan, zenbait rutina hain ditugu barneratuak, naiz eta zutani orain ados jarri, komenigarria litzatek ez dakiz zer egitea, denbora asko baldin badara magu berdin egiten, hori aldatzeko denbora hartu behar da, eta metodologikoki ere modu batzutan landu behar da, ekintza horretara iristeko, ez? Orduan, badirudi erraza izan behar duela, esatea erraza delako, baina oso barneratuta dugun zerbait baldin bada, asko kostatzen da. Eredu piramidalak, ez? Eta igual, 20 lagun dituen enpresa batean, guztiok ezagutzen duzu elkar, baina 4.000 zarete ulman, hori igual zailagoa da, ez? Baina nola jarri duzuen martxan aldaketa prozesua? Ze gomendio eman dizkizuete unibertsitatetik? Bueno, nik uste dute metodologia dela garrantzitsua bai, ez? Eta zailtasun handi bat da hori engranatzea beste enpresak martxan dako beste prozesu batzukin, ez? Egitura vertikalak egitzen ditugu askotan, enpresatan, ez? Beraz, jerarkia oso vertikalak, orduan, parte hartzea kudeaketan eta egitura vertikalak ez dira ondo erugaten, ez? Orduan, hori polik-polik apurtzen, ez? Jefe kontzeptu hori burutu ikentzen, koordinatzaile edo beste kontzeptu batzuk sartzen. Zan nahi dut, parte hartzea bakarrik modulo aislatu bat bezala lantzen bada, topakuzu oztopo asko eta traba asko leku guztietatik, ez? Baina ze aldatu nahi duzue adibidez, hobetzeko, ez dakit, lehiakorragoak izan, suposatzen dut, baina... Lehiakorragoak, hori gaina esaten duzku, Mondragon Unibertsitatetik, hori ja probauta dagoela, eta, Applek eta
eta Googleek eta erakusten duzku, ez? Bueno, handik datorren olatu da, hori, justamente, pertsonen burua edo martxan jartzea, gainea lehiakorragoa iten dauela enpresa, ez? Guri alde batetik, gure izakea kooperatiboa beste alde batetik gustatzen baditu, bi gauza horrek, gustatu potentziala hobetzeko oso ondixea dela, ez? Azkenean da, jentea, esan dan bezala empoderatzea, jentearen burua martxan ipintzea, komunitate baten barruan, eta hortik sormena eta abar lantzea. Potentzialidadea oso ondia da, ez? Miren, ze garrantzi izan dezake gobernantza eredu kolaboratzaile eta berritzaile bat sustatzea, gaur egungo munduan eta Gipuzkoa bezalako lurralde batean, ze nolako aldaketa izan genezake? Nik Xabierren aurkezpenaren ondoren askoz gehiago ez daukat esateko, baina nik uste dut egia da gobernantzarekin gauza bat gertatu zaigu. Azken urteetan asko erabili den hitza da, batzutan oso modu abstraktoan eta beste batzutan esan bai, baina egin gabe, bai? Eta nik uste dut jendea pixka bat nekatzen hasita dagola. Baina pentsatu behar dugu adibidez, gobernantzarekin oso lotuta dago erabakiak hartzeko geure buruari ematen diogun mekanismoa edo modua, bai? Orduan, etorkizuna eraiki behar badegu, pentsatu behar dugu, ze erabaki hartu behar ditugu etorkizun hori eraikitzeko. Eta erabaki horiek hartzeko garaian non gaude bakoitza. Eta ze konfiantzazko harreman ditugu, eta ze botere joku daude hor, batzutan ikusten ez direnak eta eragiten digutenak. Eta nork erabaki dezake zer. Eta proiektu guzti hauetan ere oso garrantzitsua da. Eta nik uste dut, gertatzen ari dena da, geroz eta gehiago partekatzen dela, edo erabaki gaitasuna edo gutxienik beste baten erabakietan eragiteko aukera, bai? Eta, alde horretatik jarraitzen badegu, nik uste dut, horri daiteken aldaketa oso handia dela. Astapenetan, proiektu pilotoak eta ditugunean, agian aldaketa txikiak dirudite, baina gobernantza modu hau, elkarrekin erabakiak hartzeko modu hau, elkarren erabakietan eragiteko modua aldatzen badegu, etorkizunera nik uste dut aldaketa oso nabarmena izan daitekela. Ainara, enpresekin, bai? Enpresetan gauza bera, apur bat hauek, batzutan egoten gara, apur bat noiz ukiko dut artea berritzeko, eta azkenean egin behar duguna da berrikuntza txikien bidez egiten da berrikuntza handia. Txerto hori sartu behar dugu gure praktiketan eta gure egiteko moduetan. Eta gainera hori ez, apur bat Raulek esaten zuenaren arira, eske daukagu oso eszenario komplikatua, komplexoa, exigentea gure enpresendako eta identidade dune enpresak sortzen goazen neurrian eta esperimentatuz eta holako gauzak laguntzen dute, apur bate enpresa solidoagoak egiten baita ere, eta orduan norabide horretan aldaketa txikietatik datoz aldaketak, eta askotan ezin dira irauli momentu batetik bestera, baina hor txerto hori sartu eta egiteko moduetan aldaketak eragitea oso estrategikoa da. Eta gauza bera gure marko zabalago honetan, ez da, egun batetik bestera ez dira gauzak eraldatuko, bakoitzak gure rola dauzkagu, baina mai baten bueltan jartzea, proiektu jakinen bueltan, bakoitzak jarri dezakeen onenetik eta osagarritasun hori bilatzea, lehenengo pausua da eraikitzen hasteko, eta bidea zaila da, eta, badaude hainbat oztopo bidean, baina uste dut hori dala, apur bat, berrikuntza txiki hori edakartelako, edo ekarriko dutelako aldaketa sakonago bat. Eta aurkitzen duzuen koska nagusia, enpresekin harremanetan, zein da? Bai, aldatu, baina, ze esaten dizuete. Segun ze proiektu mota jartzen duzun martxa, baina nik esango nuke oroar badagoela olako irekitasun interesante bat hori ez, esperimentatzeko, gauzak egiteko, uste dut elkar osagarritasun hori bilatzen dugun neurrian gainera proiektu horiek eraginkorragoa direla eta norabide horretan aurrerapausoak ematen gabiltzala. Enpresako parte sentitu behar zara, horrelako prozesuak egurtzatzeko. Egia da hori horretik esaten dizun, apurat batzutan Unibertsitate Akademia moduan ikusten da, eta akademia hor da, eta interesantea da, eta marko referentzialak behar ditugu, baina behar dugu hori, oso orpo lan egin, eta oso arazo realetan sartu eta bidea egin elkarrekin. Zan edo horregatik, importantea da ze metodologia planteatzen ditugu, nola egiten dugun bide hori elkarrekin, eta noski, enpresako parte sentituz, ez hori bakarrik, enpresako personak ere ikerketa prozesu horietan, implementazio prozesu horietan protagonista izanik eta hoiei bidea errastuz, baina hortik abiatuta. Baina prozesu hauek bultzatzeko, norberak ez du eroso sentitu behar dagoen erakundean edo enpresan, eta ez dugu hitz egin, baina suposatzen dut lan baldintza onak izatea ere garrantzitsua izan behar dela, ez bestera beti ongo gara pentsatzen, nik aldudanean hemendik alde ingo dut.
Osea, hori ere eguneratu beharko da, ez? Askotan hitz egiten ari gara komunikabideetan hori, soldatak igo behar direla, eta bar, osea, benetan sentitzeko proiektu baten parte garela, ez? Nola ikusten duzu hau? Bueno, igual atera egin naiz pixkat. Baina, ez dakite, fidelidadea eskaini behar diozu proiektuari, ez? Zu barruan zauden proiektuari. Gure kasuan, hasieran soldaten kontu esalakoan. Tireun soldata jo, baina go berdin ginen. Horren kontu baina soldata kontu ez dela. Ez jendien iritzia, partekatze hori, jendeak hori nahi du. Osea, jende proiektu baten parte hartu nahi du. Parte hartzen dunean, gauza gote goazte, eta go berez benefizioen parte bat langileentzako jarri behar da. Hori garbikatu behar da, bere benefizioi parte bat beretzako dela. Baina importantien ez da diru, garbi simbolikoa izango nuke dela, baina asko da jende proiektu baten parte hartzuna jakin behar du. Osea, bere iritzia kontuan hartzen dela. Eguneko gauzetan, txikitatik handiraino. Bueno, postutzen naz, alde horretatik. Ez, proiektu bateko parte benetan sentitzeko, elkarren artean tira egiteko, ez tiratzeko. Nik uste dut, gure proiektuan adibidez, harremantze eredu berri hori ez da enpresa baten barruan gertatzen, baizik erakunde artean. Baina nik uste dut parte sentitze hori, guretzat oso garrantzitsua eta eztabaidak egon izan dira, eskualdeetan identifikatuta sentitzen gea bai edo ez, Gipuzkoak zer esan nahi du, sentitzen dugu Gipuzkoar garela, Gipuzkoa zerbait esanguratsua da guretzat, ze azken finean proiektua gehiago dago lurraldearen garapenera orientatuta, ez? Baina beti parte sentitze hori oso garrantzitsua da, lehen aipatu den bezala. Inplikazio horik ez da egongo, parte sentitzen ez bazera. Enpresan parte, lurraldean parte, eta bar, ez? Gero adibidez, aste honetan entzun dut irratian, ez? Goizean. Etorkizuna eraikiz, ZV parte izan, baina gero, jendeak entzuten du mezu hori, hau zeinentzat da? Bueno, azken batean, nik uste dute, oro bar, Gipuzkoa bera lurraldea, gazteak, nagusiak, enterpresak, elkarteak, administrazio bera ekintzaile izateko premian dagoela. Guk suertia daukagu, foru aldundia halako gauzetan ekintzailea da, baina azken batean nik uste dut ulertu behar dugula berrikuntza, ekintzailetasuna, dala kirola bezala. Zenbat eta gehiago aritu, hobe da, hobetu egingo duzu. Zenbat eta kilometro gehiago ainiketan egin, ainiketan hobeto eta luzeago egingo duzu. Eta nik uste dut, dagoen arazo bat izan daiteke pentsatzea norbera ezin daitekeela izan ekintzailea, eta hori gezurra da. Nik gogoratzen dut, nire osaba izan zen Fagorreko sortzailetariko bat. Nire amaren abizena Fagor OR horrekin lotuta dago. Eta nire osaba, nik gaztean nintzela, etortzen zen Fagorreko batzar nagusietara eta urtero egiten zigun bizita. Eta gure osabak egiten zigun galderia zen, nik anai birkia badukat, Aitor, Mikel, noiz sortu behar duzue zuen enterpresa, zuen kooperatiba, zuen enterpresa. Nik osabar izan nion, baina eskuartean daukagunarekin nahikua da. Eta ez da nahikua. Eta azken batean, lortu behar duguna da, pentsatzea, daukaguna, lortu duguna, orain artean, onaino iristeko ona dela, baina aurrera pauso bat eman behar dugula gu ere ekintzaile bihurtuaz. Eta ekintzaileetasun hortarako ez dugula izan behar beldurrik. Etorkizuna eraikizek aukeria ematen du testuinguru mugatu batetan aurrera pauso hori emateko. Gero hortik aurrera metodo izan ezkero, lana egiten jakin ezkero, eta etorkizuna eta gaur egungo lana nola uztartu jakin ezkero, hor segurutik gauzak hobetu egingo dira, baina aurrera pauso oinarrizkoena da ausartu eta zerbait egiten hasi. Baina zu ekintzailea zara, baina ekintzaile ez den jendea nola engantzatu? Uste dut, klabe, interesante badala hori, eta uste dut behar dugula argi eta garbi egon behar dugu, inspiragarri izan zaizkigun edo zelako esperintzei begira, eta mundu mailan gauz asko daude eta gaina gaur uki dugu, horren adierazgarri bat,
Baina uste dut, behar dugula baita ere, sinismen sendoago bat garen horretan. Eta nazioartera jotzen dugunean, apur bat gurea ondo valorizatuz eta guretik egin behar dugula hori, ez? Eta uste dut, hor ere badaukagula lana. Seguramente eragile bakoitza gure ikuspegia dauzkagu, hor badaukagu saretzelan horretan narratiba konpartituagoak behar ditugu, erronkak hor daude, baina egia da uste dut, falta zaigula, hori askotan pasatzen zaigulako, unibertsitatetik jotzen dugunean kanpora eta beste esperientzia berritzaileen bila jotzen dugunean, edo batzutan igual kooperatibekin lanean dihar dugunean, euskal mugimendu kooperatiboaz, eta askotan itzultze zaigun begirada, baina baduzu zuek bertan be, gizarte berrikuntza esperimentu oso interesanteak, eta lurralde moduan Gipuzkoa badauzka, ezaugarri interesanteak, eta horietan sakondu, ikertuz, ekintzailetasuna bada, ezaugarri horietako bat, eta badaukagu ehundura, komunitario sendo samar bat, seguramente nahiko genuke hori areagotzea, baina badaude elementu batzuk horietan ere uste dut badagokigula apur bat hori, gurea valorizatuz eta mundura irekita egonez, baina bai, nik uste dut, horre, ez da egiten entzuten den, horre, gu ez gara bakarrak alako arazoak izaten, ez momentu honetan esate baterako, estatu batuetan hango enterpresei esaten ari zaie, pazientzia gabeko kapitalistak bihurtu direla. Bakarrik begiratzen dutela hemendik 3 hilabetera burtsan zen izango da euren egoeria, eta gehien dela urte amaierako ondoriak zeintzuk izango diren, alegia galdu egin izan dutela etorkizunera begirako ikuspegi hori, ez? Gure enterpresetan eta administrazioan eta elkartetan ere uste dut antzerako gauza gertatzen dela. Zailtasuna daukagu, gaur egungo eskuartean daukagun lana eta etorkizuna prestatzeko beharra. Behar hori hor dago. Eta hortan, estatu batuetan dagoeneko sasi izan dira halako metodoak sortu nahian garai baten izan zituzten gaitasunak berreskuratzeko asmoz. Eta horri deitu izan diote bi eskuz jaiotako enterpresa ero la enpresa ambidiestra. Alegia, begi bat, gaurko egunera begira gaitasuna daukaren enterpresa, baina era berean beste begi bat etorkizunera begira daukana. Guk hori, Gipuzkoan, hori egin beharko genuke, alegia, gai izan beharko gehinak egunerakotasunean lan egiteko, baina nirozabak zion bezala etorkizunera prestatu. Eta hortan metodoak daude, eta gero metodoaz gain praktika egon behar da. Gure kasuan praktika etorkizunaren eraikin bitartez nola egiten dugu, 15 gazte, enterpresara eramanaz, proiektu berriak abiatzeko asmoarekin. Eta nork erabakiko du? Osa, badaukazue buruan, azkenean nork erabakiko duen? Zer erabaki? Nork hartuko dituen erabakiak, gizartean, edo enpresetan, edo... Klaro, hau da, patroia erabate aldatzea, ez? Nik uste dut, erabakiak denok hartuko ditugu, bakoitzak geureak. Nik uste dut, zalantzan dagona da, zemateraino hitz egingo dugu aurretik, nik hartzen ditudanak, berak dituen arazoetan ere laguntzera bideratuak egon daitezen. Horrek eskatzen du aurrez, dialogo bat irekita duki, elkarren egoerak ulertu, eta erabaki guztiak elkarrekin hartzea ez da gobernantza berria, baina bai, elkar geroz eta gehiago ezagutu eta ulertzea konturatzeko gure erabakie bestengan eragina dutela, eta orduan, erabaki egunero hartzen ditugun erabaki pila horiek geroz eta bateratuago eta norantza berdinean bultza dezaten, ez? Orduan, erabakiak denok. Nola, nik uste dut hor daukagula erronka, nola hartuko ditugun, hartuko ditugu guztiok. Nik uste hor garrantzitsua dela denon partaidetza. Ez aderako guk Jakiberri ero Euskal Janari lasterra sortzerako orduan, ni egon naiz, eta gizan bazukaldarirekin, 10 bazukaldarirekin, eta teorian ni naiz ingenierua, ez? Eta sukaldaritzari buruz ez daukat sukaldari batek daukan eskarmentua, ero Baskulini Zenterreko irakasle daukaten eskarmentua, baina gertatzen dena da, zuk ikerkuntzan, ingenieritzan egin izan dituzun lanei esker jakintza badaukazula, harremanak izan dituzula beste aberritako jendearekin, eta horrek ematen dizu halako oinarri bat, ez? Sukaldari batekin hasten zarenean hitz egiten Euskal Janari lasterra, ero fast food osasungarriari buruz, eura geratzen dira nolabait ere mutu, ez? Ez zaie ideiarik etortzen burura.
berarekin izandako solasean, nik adierazten nien ikerkuntzan ero berrikuntzan daudela bi iturri nagusi. Bata da, mundu ezagututik konzeptuak hartu, eman dezagun lehendik geneuzkan otorduak, ero errezetak, sortu izan diren ehundaka pintxo horiek berrera bildiz, ero euskal gastronomiarekin lotuta egon diren errezeta tradizionalak eta galdu egin izan zirenak, eta horiek berrekarri gaurkoratu, eraberritu, eguneratu. Eta horren bitartez lortu izan ditugu hainbat prototipo eta prototipo. Baina gero dago este mundu bat, eta da mundu ez ezaguna. Alegia, nik pintxo bat ikusten badut hori fast food, ero euskal janari lasterra bihurtu dezake dela, ondo dago, baina horrek izan dezaken ibilbidea mugatu izan daiteke kasu askotan. Hortan, gure entrepresei, gure ikerlariei, gure sukaldariei, horrek izaten duten arazo berezina da mundu ez ezaguna esploratzeko metodoak izatea. Eta hortan, baina nire kasuan, nik erakusten badiet sukaldari horiei mundu ez ezagun horiek nola esploratu, burura etorreko zaizkie nik ez dakidan gauzak. Eta jakintza, metodo eta prozedura eurak eskutan dauzkatenak iritsiko gara prototipo ero konzeptu berritzailetara. Bueno, lehen galdetu dudanean nork erabakitzen du, administrazioa dirua jartzen ari da. Diru barik ere posible da bultzatzea? Guztiontzat galdera zoritxarrez, bukatzen joan behar gara. Enpresa txiki batetik ez laguntza behar du. Diru laguntza behar duzuen. Diru laguntza... Baina aholkularitza ordaintzeko. Hori da. Gure kasa hile ezinezkoa. Eta noiz arte da, hau? Noiz arte beharko duzue aholkularitza? Behar duzuen erarte, zuek erabakiko duzuen? Gu aholkutzak ia bukatu dugu. Honik altua pare falta dugu, ia bukatu dugu. Ez da egit. Noiz bukatzen da, ez da egit. Hori galdetu nio, baita gu nahi, eta esantin, bukatzen da ni. Baina sistema beak eskatzen du beti gehiago eta gehiago eta gehiago. Horren ez da egit. Noiz bukatzen ez da egit. Baina funtseskoa da, ezinbestekoa. Nik uste dudana da, nola bete esateko, kasu honetan, etorkizuna eraikizen bitartez foru aldundiak jolasten duen lana, betetzen duen lana da, nola bete esateko venture capital sozial batena, ez? Alegia, berak badaki, diru apurren bat jarri ezkero, ideiak lantzeko, sakontzeko, etorkizunean sortuko direla jarduera berriak, portaera berriak, ez? Hortan, ze gertatzen da, hori gabe, venture capital publiko hori gabe, hainbat ekintza, hainbat proiektu, hainbat jarduera ez liratezke abian jarriko. Bere funtza betetzen du, hau da, hasiera baten diru apur bat jarriko du, baina bere asmoa izango da, diru horrek egindako bere eragina sortutakoan, enterpresek, elkarteak, gizarteak berak, sortutako jardueretatik etekina, aberastasuna, ondarea sortzea. Baina hezkuntzan inbertitzen, bai? Txiki-txikitatik umeek jarrera berritzailea eukidezaten, igual, ez dakite, finantziatu generazio, edo gure edadekoen generazioek bultzatzen ditugun proiektuak bai, baina hezkuntzan ere igual inbertitu beharra badago, ez? Bai, dena den ikuste dut, hezkuntzan ere etorkizunerako prestatu nahi baditugu, aritu behar dugu izaera esperimentaleko proiektu hauek garatzen, bai? Gero, eta nik uste dut puntu oso garrantzitsua dela, hemen ikasitakoa hezkuntzara nola eraman, behin baino gehiotan maigainan eduki dugun gaia izan da, ez daukagu lotuta, eta nik uste dut oso gai garrantzitsua dela. Baina nik uste dut batak eluke besteak enduko, etorkizuna gazteak dira eta hezkuntza sisteman daude, orain, baina nik uste dut aiei ere eskaini nahi dieguna berritzen joateko, guri ere oraindik esperimentatzea tokatzen zaigula, ez? Eta ikasten jarraitzea beti. Eta finantziatzen jarraitzea erakunden aldetik, bai, noiz arte? Nik uste dut eredu hauek gurean, alde batetik oso esperimentalak diren aldetik, seguruenik arrisku hau beste norbaitek eluke hartuko,
Eta bigarrena badago bien publiko edo gu sortzen ari genena gobernantza berri bat edo sortzen badezu hori guztiona da, bai? Eta seguruenik aktore pribatu batek edo ez dakit bere gain hartuko lukeen. Orduan, nik uste dut gero korresponsabilitatera bideratu behar da eta guztiok finantziatu behar dugu bakoitzak geure zatian, baina nik uste dut hasierako lidergo honetan baduela logika bat administrazio publikoak hartu duen indarrarekin lidergo hau hartzeak. Raúl? Eskolekin kontu zibil beharko gineakela. Raúl ez du aspaldi entzun. Itxe momentu bat. Funtsezkoa izan da zuen kasuan ebai diru laguntza publikoa? Ez. Enpresa txiki bat entzat igual bai izan leke handi bat entzat, hortik etorri leken dirua beti etortzen da ondo, eta baina esan gorote ez ditula gauzak asko aldatzen, baina bai ordez, nik uste dute emuten diona eta foru aldundia atzian eukitzea eta unibertsitateakin eta bada garrantzia gaiari, garrantzia. Zela baite hemen egotia gaurre bai, proiektu honi emuten dio garrantzi bat. Ezkenean batzutan aitzaki bezala bai dator. Holako proiektu handi baten eta instituzioak atzean dauzkanak eta hor barruan egotia, gure enpresen barruan bai garrantzia emuteko proiektuari eta bitu, foru aldunditik dator eta unibertsitate dago eta beste enpresa batzuk eta orduan gube bai emuten diogu garrantzi bat, eta nire uste guretzat balio gehiago dako horrek igual diru laguntzak baino, diru laguntzak beti torten dira ondo, baina markua, bera, marku hontan gaude, hau garrantzitsua da. Eta ze ari zarete bilatzen orain, markua bera garrantzitsua da, baina orain, hemendik aurrera, zer izango litzateke eman beharreko pauso? Hor jarraitzea, nik uste dute azkenean multiplikatzea, azkenean leku baten ondo funtzionatzen bada proiektu piloto batek, beriela hartuko dugu. Tresna hori garatu arte ondiok faltasako, baina beste gure taldeko beste enpresa batzuta errepikatu, esperientzia hori, eta joan biderkatzen. Gure kasuan da parte hartzea kudeaketan. Hasieran zan, parte hartzea, eta nahi dugu. Zeinak hartuko parte? Ja hor, pertsona asko ikusten. Orduan hori dana sartu behar da antolakuntzan eta kudeaketa sisteman, txertatu inbida hori. Eta azkenean da eraldaketa kulturala bai. Orduan horrek denbora behar dago, orduan atzian marko hori indartsua baldin bada, guri lagunduko esku. Zuek talde ederra daukazu, azkenean Mondragon taldea replikatzeko patroi bat, egia da zuk esan duzu, Ainara, kasu bakoitza berezia dela. Bai, eta erantzune zure galderari, nik nahiko nuke esan, ez dugula behar, dirurik ikerkuntzarako, baina bai. Zoritxarrez eta uste dute ikerkuntzak bi elementu behar dituela, eta behar duela babesa, eta babesa askotan konkretatzen da, finantzazio publikoaren bidez, eta oso importantea da, ezagutzaren garapenerako, oso fundamentala eta vitala, behintzat Mondragon Unibertsitatetik hori esan dezaket, agian beste unibertsitate batzuen egoera bestelakoa da, baina uste dut behar dela, babes hori, egia da, aldi berean, unibertsitatea konpromiso hartu behar dugula, benetan, lehen esaten nuena, apur bat benetako desafio eta erronka realei erantzunak bilatzeko bokazioa, eta ez gabizela abstraktuan, baizik eta gabizela oso lotuta, lurraldeak dituen erronkekin. Eta beste gauza bat esango neuke, babesaz aparte uste dut iraunkortasuna behar dela. Batzutan pasatzen da, apur bat legealdiak inkluso gainditzen dituen estrategia garatu beharko genituzkela. Lerroak finkatzen ditugunean, ikerkuntza, garapenak, denbora behar du, eta horretarako konsenso maila handia behar da, eragile politiko ezberdinen artean, lerroiek zeintzu diren, eta iraunkortasun minimo batekin horiek finantzatu alizateko, baina batzutan hori pasatzen garelako gauza finantzatetik bestera, eta horre egonkortasuna importantea da ikerkuntzak behar duen denbora eta iraunkortasun hori bermatu alizateko, eta uste dut, edozein herrialdek behar duela inbertsioa egitea norabide horretan, eta ekonomikoa tartean dago, noski ez da gauza bakarra, baina bai. Eta konpromisoa igual legealdi batera bakarrik ez mugatzea, ez? Egia da horrek behaskatzen dagoena da hori, konsenso maila handia eragile politiko ezberdinen artean, eta legealdietara hori iraunkortasun bat bermatzea, eta baina norabide horretan uste dut lan egin beharko litzatela, bai. Ez, nik eskolari buruz galderia egin duzunean, nik uste kontu zibili behar garela, ze gaur egun gure eskolei
eta gure irakaslei asko eskatzen dugu. Etorkinen integrazioa, euskararen transmisioa, formakuntza orokorra, gero gaineroin iraganean izan dugun bortizkeriaren lekukotasuna bertara eraman dugu. Nik uste dut, daukaten arduria nahiko handia dela besterik gabe, beste ardura bat, alegia berrikuntzarena, etorkizunaren ekintzailetasuna talako zerak euren bizkarren gainizteko garrantzitsua izan daiteke, honen jabetun izan daitezela, baina lehen Xabierrek aipatu izan du, nola gaur egun administrazioak daukan erronka handi bat dela komunikazioan, ez? Zer gertatzen da, komunikazioan dauen lehiarekin, ez? Jendearen arreta lortze aldera, badao kriston lehiaketa, ez? Etorkizuna eraikiz eta berrikuntza daukan lehia handi bat da jendearen gana nola iritsi eman izan diren eredu horiekin, nola iritsi egiten ari garen proiektu hauekin, ez? Eta hortan, egia da, agian eskoletan utzi beharrean ardura hori, bai, tajutu beharko litzatekela, erogekitu beharko litzatekela komunikazio estrategia hon bat, egiten ari diren proiektu hauek, lekukotasun, eredu horiek, ezagunak izan daitezen. Gu jakin badakigu, Euskal Seme eta Labei gauzak ondo adierazi ezkero, eredu horiek jarrituko dituela. Zaterako, garai baten, estatu mailan FQM mailako erabilpena handiena, Euskadin izan. Kalidadeko sistemen erabilpena handiena, hemen zen. Osakidetzak daukan minbizareko azterketa ero jarraipena, estatu osatik handiena da, eta Europan ere handietarikoena da. Euskal enterpresei, Euskal semea labi, erakusten bazaie, etorkizunea prestatu egin behar dela, berrikuntza garrantzitsua dela, berrikuntza hortan denok izan behar direla parteide, eta gainera, zenbat eta gehiago aritu, hobeto arituko zarela, eta metodo izan ezkero gainera, gauzak hobe joango direla, hori ondo ezagutzea eman ezkero aurrera pauso nabarmena egingo genukela. Bueno, herri proiektua da, egon gintezke hemen orduak eta orduak berbetan, eta gai gehiago ateraz, baina ja ordu biak eta piko dira, eta joan behar dugu bazkaltzea. Eskerrik asko guztioi, Aitor, Miren, Ainara, Raul eta Josu, zuen ekarpenengatik. Ez dakitolan brevemente zehozer esan beharko genuken ahaztu egin zaidalako, niri aipatzea, edo... Bazkaltzeko ordua badala ja, eta eskertuko dut. Bueno, eskerrik asko, guazen mila esker guztioi. Eskerrik asko.